Askatasunaren ibilbidea zeharkatu, Okendo kaletik helduko dira bulebarrera, eta handik udaletxeko terrazara, hori arratsaldeko 7:00 aldera izatea espero da, kontu zibili beraz, aipatu ditugun bide guztietan, baina baita ingurukoetan. Dena den, trafikoa behar bezala seinaleztatuta egongo da desbideratzei begira. Eta esandakoa, goizeko 10:00 hasiko dira esitzen Donostia, ibilbideari segika, 3:00 aurrera pegi arazo nagusiak, eta bere gorena barratsaldeko 6:00 7:00 izango da. Gainerakoan, eta aipatuko dugu baita ere 100.000 lagun espero direla gaurko honetan Gipuzkoako hiriburuan, beraz ona etorri nahi duenarentzat gomendio bat garraio publikoa erabiltzea eta orain bai, aipatzera zindoa zena. Gainontzeko errepideak, nola daude? Gutxi aipatzeko, gogora ekartzea trafiko motela topatuko duzuela Bilbo handian, zehazki Leioa eta Barakaldo eta Galdakoren inguruetan, ohiko topilaketak bezala definitze ditu trafiko zuzendaritzak, eta gainerakoan, badirudi ez dugula aparteko goraberarik pegi hori bai, trafiko zuzendaritzak, jakinarazia edo gogora ekarri berri du, beraztegin bidelanak topatuko dituzuela, 15ko tuneletako batean, barkatu, bertan topatuko duzue itxita, Donostiarako norantzan, 151 kilometroa. Eguraldiari dagokionez esango dugu, udaberri giroko eguraldia izango dugula, astelen goiz honetan, temperaturei dagokionez, une honetan Donostian 14 gradu dauzkagu, Bilbon bezala 12 gradu berriz Gasteizen, 13 gradu Iruñan, eta Ipar Euskal Herriko hiriburuei dagokionez, Donibane Garazin ala Maulen, 14 gradu une honetan, Baionan berriz 15 gradu. Esango dugu, oraingoz behintzat, zerua ateri dela, baina aurreikusi edo gerta daiteke ere, arratsalde parterako edo, euri apur bat egitea. Xetasun guztiak, Ikerri Barruziak. Asteari ekiteko egoera zertxoa eta ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Goizean, hodeitza aldakorra izango da, hodeiak beti ere zertxoait ugariagoak izango dira ipar partean, eta berezik kostaldean bertan hodei basuak ugariak izanik. Hala ere, pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira berriro ere, eta berriro ere goiz erditek aurrera eta arratsaldeko lehen orduak bitarte eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Aldiz, arratsaldeko lehen ordutik aurrera berriro ere ezegonkortasuna hartuko da lurraldearen barnealdean, bero hodei batzuk garatuko dira, eta berriro ere han hemenka ekaitzen bat edo beste lehertuko da, baina azpimarratu behar da, ekaitzak ez direla indartsuak izango, eta orokorra mitzat ez da euri askorik botatzerik espero. Ipar partean zaila izango da bustitzea, naiz eta ez den baztertu behar ekaitzen bat lehertzea han hemenka. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatzen zertxo eta bizituko da. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, minimoak 9 eta 14 gradu bitartean arrendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 20 eta 25 gradu bitartean, eta Hego isurian 24 eta 28 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, jada urte sasoi honetan normala den bezala kostaldean emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Informazioaren aria. Euskotrenek jakinarazten du. Asteburu honetan planik baduzu, Euskotren duzu. Gaueko zerbitzu bereziak larunbatetan kezkarik gabe gozatzeko. Informa zaitez ordutegiei buruz Euskotrenen webgunean edo gure aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Epaiak, baimen amandu eta realak baloia jokoan. Marrero. Baloia ere sekerdiratu. Baina buruz. Gol, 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 Bado a Sorlot, jautik, gelditu egin Marrero. Hortxe, baloia kokatuta Julian Álvarez, Marrero badoa bere tokira. Badoa, Julian, gelditu, Marrero beste behin, zer da hau, Aitor? Eta nola bota du? Nondik atera. Gipuzkoa jartiko duen jartiketa. Venga, Pablo. Hau da, Aitor Zabaletentzeko jartiketa. Badoa, Kopa txapeldun. Mozan ezazuen dira, urau, besarka zaitezte, pozez hartu ezazuen guztia. Zer izan da hau? Esango ondo Aitor Zabaletaren gatik, merezi zuen honek. Atletico Madridi, garaitu zaio, etorri da mentekua.
Naiz irratia. Una cosa, es que no lo vais a creer, pero es que había una parte en este momento de la canción con letra, pero no nos ha dado tiempo a acabarla. Por lo tanto, del 87,92% de música instrumental hemos pasado al 91,7%, ¿vale?
Goizeko 9:00 gutxi heldu zaigu analisi mailaren tenore astelen goiz honetan eta gaurkoa onartu behar dugu. Apur bat ezoikoagoa izango da, lanpostu, hezkuntza zentro, ala edabidetan Realak Kopa Euskal Herrira ekarri duela aipatzen gabiltzalako. Astelen goizetako kafearen tenoreko konbertsazioko aipagai nagusi izan daiteke hau, eta gu ere ez gara gutxiago, eta horretarako hemen dauzkagu Ekina Torresagasti kazetari eta filosofo, eta baita Garbine Biurrun magistratua. Egunon, zer moduz? Egunon, ondo. Izan alduzue... Barkatu, Garbine. Ez, astelena izateko oso ondo, eta asteari begira baita ere oso ondo, animatuta. Ekin ez, zure kasuan ezagit, animatzen du pixka bat garaipen honek, edo? Esango nuke mikrofono itxita daukazuela, orain bueno, lasai, bitartean, probestuko dugu, Garbine, zu hemen zaudela. Ezakit, nola bizi izan zenuen larun bateko finala, ikusi izan nuen partidua, edo plan bereziren bat, edo? Ez, nik ez nuen plan berezirik egin, eta ez nuen partida ikusi. Futbola ez zaidalako gustatzen, eta, jarraitu nuen pixka bat emaitza norazi joan, baino gero garaizo eratu nintzen, eta hurrengo egunean, atzo, beraz, igande goizen jakin nuen emaitza. Halere, nire bisemek zeuden Sevillan, beraz, nolabait parte hartu dut eromen honetan, ezta? Baino tira beraz, jarraitu dut, eta nire semen pozata baita ere nolabait nire ganatu dut, eta, noski, ezinezkoa da gero ez jarraitzea albisteak atzoko ez dakizer, Hondarribiatik Zubietara egindako, albistegi guztietan azaltzen delako, eta jarraitzaileen poza, eta Sevillan izan zen giroa, eta hori guztia, baina jarraitu dut, albistegi arruntetan nolabait esateko, generalistatan. Ekin ez zure kasuan? Bai, entzuten. Estudioan nago gainera, entzuten hau zono, jakin estudioan nagoela, YouTubetik ere zuzenan ikusteko aukera ere baduzue. Nik alako tripleta bat egin nuen, eta larun bat gauean gurasoenean elkartu ginen, familiako zuzendaritza, kooperatiba, semena guraso, eta mantaburuan pasan dituen azken minutu segundu horiek, egia esan ezen bat erraza izan, eta bazirudien alako erromatarren estadio batean geundela, galiarrak eta erromatarrak, eta ikuste alde batean Aitor Zabaleta gogoan zuten euskaltzaletu guztiak Sevillara joandako Gipuzkoar euskaldun guzti horiek, eta parean Guardia Zibilaren ikurrak zituzten jarraitzaile ugari, eta jakina den bezalaxe, zoritxarrez ez ditut inundik inora Madrildar guztiak zaku eran sartuko, baina zoritxarrez futbolean behintzat euskaldunerekiko jarreran eredugarri izan ezten talde baten jarraitzalegoa, eta zer esanik ez, Aitor Zabaletarekin gertatutako, ezta? Eta biharamuna, zer esango izuet, Sevillara jisteko aukerarik ez nuen izan, naiz irratitik jarraitu nuen, noski baiet, horeretako apirileko feriara joan nintzen, Aljarafe elkarteak antolatutakoa, eta gainera izugarrizko sortez, errealeko autobusa pare-paretik pasazitzaigun, izugarrizko aukera ederra izan zen, eguraldi ederra, eta ikusi besterik ez, zenolako anistasuna zegoen atzo Errenteriako Alamedan, gazte heldu, tartean Sevillan jantzitako errenteriarrak ere, eta atzokoa mundiala izan zen, eta gaur arratsaldekoa ere bai, ezta? Gipuzkoarrek garaipen historikoa eskuratu dugu, hori agerikoa da, nik futbolarekin kritiko xamarra izan hori naiz, baina batez ere zenbakiei begira. Eruditzen zait, Errealak arrobian oinarria handia duen euskal talde batek, aurre egin ziola fitxaketa estratosferikoak egiten dituen talde eredugarri horietako bati, ezta? Ogasunak, milioiak barkatzen dizkieten futbol talde horien aurrean jokatzea ez da gauza erraza, eta eredugarri izan dira balio aldetik, hizkuntzaren erabilerari dagokionean ere esango dizuet korrikanen ostetik eskertu dela, Donostia zertxo baita euskaldunagoa izatea, azken garaietan erdalduntze bide beldurgarrian sartuta dagoen hiria delako, eta ongi etorria kopa,
Espainiar erregena izanik ere, kopa besapean hartzea ere ez dago batzuetan gaizki, eta tira, zalego antifasista, ikur antifasista, ikurrina antifasista esku hartan hartutako zalego hori izatea, eta horren parte izatea uste dut badela ariketa polit bat, albisteunak behar ditugu, eta munduat dagoen bezalaxe, esperantza iturririk ez dela falta, nik uste dut aste honetan hori agerian geratu da. Egoi, zuere hemen zaudela zuri ere galdetuko izut, nola bizitzen, no, kopa? Uziko jazu baitere esaten, ekin esentziatela atzo, kriston giroa zegoela, benetan, horeretan, Alamedan, Feria Abril dela eta, nik ez dut aukearik izango orain arte bertaratzeko, baina, nik kasuetan familiarekin ikusi nuen, bereziki sufrikario bat izan zen nire ilobantzako, 12 urte ditu, berantzako realak soilik gauza honak lortu ditu bizitza honetan, eta beti horregon da, baina, segulako ilusioa eta aur baten horpege ikustea, 2021ko kopa izan zenean, etzen gauza bere izan, pandemian geunden, nire ustez ere atediken aurka izatea final horrek ere nolabait, ez dut esago kamustu zuela, geroko ospakizuna, baina, argi dago larun bateko partida, eta nik uste dut ez direla uzartu behar kirolak, politikarekin eta beste kontu batzuekin hobeto esan da. Euren buruak zaletzat duten horiek eta esatu dutenak jotzen dienak ez dakiz zer, eta enez horren oso zale, baina biztan da, larun batean, partida bat baino gehiago zela, herri oso bat ordezkatzen ari zela Real, eta nire ustez baita ere, Aitor Zabaletan eguna izan zen. Bai, zen nahi edo ez, gero aztertuko dugu, peliren agindupean, baina zalantzari gabe ekitaldi politiko bat izan zen partida hori. Ez zentzu txarrenean, alderantziz, politika oso egunerokoan sustraituta dago, eta argi eta garbi aritzea, eta zentzurretan ikustea Gipuzkoa oso bat, Erraleko zuzendaritza beran iztasunean Euskal Instituziotako ordezkaritza hori, uste dut hor, Euskal Bloke zabal bat, frente zabal bat joan zela Kartujara, eta hori balioan jartzeko bada. Horretan sartuko bera segituan, ze denbora badola horrela, eta nik ere kontatu behar dizuen. Monografiko bat egiteko moduko da gaurkoa. Nola bizitzan nuen finala, ze ni ere abia puntuan hor, larun bat eguerdi arte pentsatzen nuen Garbine Biurrunek bezala pasako nuela finala, baina azkenak kuadrillako baten urte betetzea zenez eta guzti, eta bera oso realtzalea zenez, esan genuen, lagunari oparituko diogu, bisita egitea alderdi ederrera, eta han izan ginen, eta bueno. Eta zuk festatxo bati ezin ez. Etxetik entzun genituen alderdi ederreko txistuak, egialdetik haizea gainera alde zegoen, eta izugarrizko abarrotxa heltzen zen alderdi ederreketik, eta irriparre ateratzen zitzegun, zeinon ondo di joan txistuka da hau, Kartujan bakarrik ez, peninsula osoko puntu ezberdinetatik ari dela jendea. Eta Paulina Rubio Realeko oiko kantuen parte, ez da? Horrekin oso bereziki aserreta minduta eta asaldatuta nago, nahi baduzu gero aipatuko, baina titular batean, Mikel Auaren txoria txori, kantatzen Kartujan, momentu unkigarria, zer esan, ertz guztietatik, ez da, Mikel Aua bera, Aitor Zabaleta bizilagunak ziren gainera, zer esan nahi duen Euskal Ereserkia sakon hori, tristea baina era berean, ez, askatasunari alako alegoria eginez, eta alako konexio azkar bat ETB-ko zuzeneko horretan, eta bapatean, eta alderdi ederren, Paulina Rubio. Ia aulkitik bera erori nintzen, esan, ez da posible. Ez da posible. Piskat, bitxia izan zen, ze, behintzat, agian balioan jartzekoa hor bertan zauden speakerren hizkuntza erabilera, Euskara nagusitu zen, hori ala izan zen, baino, esan beharra dago ere, batek gainontzeko kide guztiak zanpatzen zitula. Ez zien usten kide hitz egiten. Baina, bueno, partidari dagokienez. Ni Paulina Rubioena benetan diotxuet, etzen momentua, oraindik tartetxo bat utzi behar zen, minutu batzuk sikera, eta ia da, konexioa momentu horretan gainera, kendu dizuten Kartujatik, eta, aizue, hau da eta momentu honena, ez? Gertatzen dena da, horre realizazio kontuak eta Espainiar Irratik telebistakateak ere kudeatzen zituen, eta bueno, tira hor mundutxo bat dago, baina geratu nintzen, hori, hotz, momentu horretan hotz. Garbine, zuk zer diozu kontartzen gabiltzan honetaz, pentsatuko zuagian hauek zoratu dira? Pixka bat bai, baino, egia esan, alderdi errek gertatutakoa, Paulu Biarru oain jakite nahi naiz, ez nekien ezer horretaz,
Kartujan Sevillan gertatutakoaz irakurri dut eta entzun dut zerbait. Eta noski Aitor Zabaletari egindako oroimena gogoratzea nola zer gertatu zen, eta gaina Madriden Calderón estadiotik gertu Atletico de Madriden futbol zelaian, futbol zelaiatik gertu eta barreta. Eta hori dena ulertzen dut, hala ere, egitan esaten dizuet, berdin gertatu zen ez zera Atletikekin orain noiz izan zen, orain pare bat urte, ezta? Eta hori ere iruditu zitzaidan, benetan, harrigarria, ulertzen dut jendeak jarraitzea, puntu bateraino, baina horren inguruan montatzen dena, horren inguruan sortzen den psikosia, sortzen den giro, nik uste dut benetan bere honetik aterata, ez dakit, hiri osoa gaur bai hankaz gora jarrita, eta bar, nik hori guztia sentitzen dut, baina ez dut ulertzen. Eta ulertzen dut adibidez politika aldetik eta mundu politikotik ere hori sustatzea, eta azkenen da pan y zirko, ez da, ogia eta zirkoa, garai batean ja, erromatarrek hori aurkitu zuten, asmatu zuten, jakin zuten hori zea zala, nolabait anestesiatzeko edo behintzat sortzeko giro arraro bat eta aparta bat, eta nik ez dut ulertzen, eta ez dut inoiz ulertuko sentitzen dut. Horre, Garbine, aukera ematen badiazu. Barkatu, nik entzuten dut musika bat, ez dakit zer gertatzen den. Bai, hori da, girotu nahi gaituztelako, Garbine, uste dut, jarri digute, hau izan delako pixka bat, partida honen ingurumarietan, ez, goizez kafea, arratsaldez rona, eta bueno, edozein kasutan, Garbine, ni zurekin bat etor naiteke, egin batean, ez, halako zirkoa montatu barra dago, kale publikoak, zerbitzu publikoak horretara jarri, eta beste, egia da errealak edozein kasutan erakunde publikoen parte handi bat baduela, enpresa publiko-pribatu bat ere badela, beraz, hori ere aintzat hartu barrekoa da, eta kaleko prozesio horiek kentzen hasita, esango nizuke, aste santukoak kenduko nituela nik agian lehenago, baina esan alardekoi ere ez ateratzeko, ze ibilbide publikoak eta gauza konplexua da, eta, bueno, tira, nik uste dut, jendea pozez kalera ateratzea, eta gazte jendea balio eredugarriekin esan dezagun, dabiltzan kirolariekin kalera ateratze hori nik uste dut, tira, gaurkoz Donostiarrok behintzat, Tolosan ez, baina Tolosan inauteriekin nahikoa daukazuelako akaso, baina gaur nik uste dut Donostiarrak pozez aterako direla kalera. Eta lehen aipatu nahi nizuen, eta honekin bukatzen dut Aitor Zabaletaren arira, Aperribai lehendakariak berak, hainbatetan esan du, eta asteburu honetan ere hori ere pixka bat berreskuratzen zen, ez? Aitor Zabaletak errealaren balioak ordezkatzen dituela, ezta? Eta benetan eredugarria iruditzen zaitzen horretan, Antiguako gaztearen ejekuzio hori gertatu ostean, errealak zenolako kudeaketa egin duen auziarekin, ez? Etzen izan jarraitzaileen arteko borroka itxusi bat, etzen izan ez dakit muturreko ez dakizetalden arteko goraberak, izan zen jarraitzaile jator bat, oso ezaguna, oso maitatua, momentuan polizia batek iradokiziona, berez, babestutako toki batera joan beharrean, justuki eraso egingo zieten toki batera bideratuaz, ez? Bera ez bakarrik, beste hainbat jarraitzailearekin batera. Hilketa hori oso esanguratsua da, oso simbolikoa da zoritxarrez, ez da bakarra izan, eskuin muturrak hildako edo eraildako jarraitzaile ez fascista, antifasistak direlako erailakoak, hori ere zerrenda hori erreparatu ezkero hori oso deigarria da. Eta, bueno, tira, nik uste dut zentzu horretan balio aldetik, emakumezkoen futbolak oraindik ere tokia berreskuratzeko ahalegina segituko du, eta espero dezagun goi mailara iristea baita gizartearen begietara ere, baina bide horretan, uste dute eta Atletikek ere lehen zorion hori ere ematea, nik uste dute Euskal jarraitzailegoa bakarra da. Gero beste kontu bada, norreiagokak, partiak eta beste. Baina Euskal zalegoa zentzorretan bakarra da, eta hori postekoa da, oso balio
esan dezagun, aurrerakoien baitan eraikitzen ari delako, ezta? Esango dugu, Gipuzkoatik eta Euskal Herri osotik iritsitako 30.000 zale ingururen babesa izan zutela Realeko jokalariek, eta hain zuzen, entzun ziren zale guzti horiek, bai hemen eta baita Sevillan, Espainiako ereserkiaren unean, ala Felipe Borboikoa, Kartujako estadioan sartu zenean. Pepe, bestak beste, ez da bat ere pozik gelitu une horrekin, ze estedaren parte handi baten entzuten ziren txistu horiekin, txistu ez, txiokatu dute, euren herrialdea mespretxatzen duten eta kirola euren frustrazioak erakusteko erabiltzen duten gutxi batzuen konplexua dela esanik. Eta simboloak errespetatu egin behar direla, diote Pepetik, naiz eta hauek propiotzat ezartu. Horri dagokionez aipatu genezake, zer nolako lotura duen Espainiak partidu honekin, horre tifuen unean ere, Atletico Madrileko zaletuen beko aldekoek zuzenean Espainiar bandera osatzea aurre ikusi zuten, Eusko Jaurlaritzak ere ikurriñak banatu zituen, zaleen artean, ez dakit, ematen du, akaso simbologia gisa selekzioan arteko partidu batera joan ote zen giro edo, baina horre zer diozue txistuei dagokionez, hor ezakit Pepek esaten du, naiz eta propiotzate zartu, respetatu behar direla zeinoa, baina gero ere Atletikeko Madrilekoak entzuten ziren, Escobarren Kebiba Espainia oiukatzen bi tabikoaren ostean, eta hain zuzen, horre ematen du. Claro, zuk aurkariari Espainia goratze hori aurpegiratzen baldin badiozu, horre botatzen diozu Kebiba Espainia horiek, hor zirikatzeko, jakin badakizulako, hor parean duzuna horrekin ez delako identifikatzen ere badela. Hau da, antzeko adibide bate aipatzearren, ultra batzuk sare sozialetan ikusi nituen, esanez batzuengatikan, naiz eta DNI-an espainolak zirela jarri, ez zirela espainolak. Bira, futbolarekin lotura zuela. Bartzelonako jokalari honengatikan, Marokorekin ere jokatzen duena, aurpegiratzen zioten DNI espainola izatea. Lamin Jamalengatik ere esaten zuten, DNI-a baduzu, baina garaik bateko argumentu historikoa bazen, ke ponentu DNI, eta ez dakit. Hau nola ikusten duzu, Hor, argi eta garbi, ezta? Nei alakoetan postu egiten naiz, zuk zer horrek ez duzu esan beharretzarela Espainiarra, pareko ari zaizu esaten ez duzu Espainiarrak izan nahi etzarete, baina izango zarate, ez? Eta erantzuna da, baina ez naiz. Ez naiz eta ez naiz izango. Beste gauza badan ere nortasun agiri horretan zer jarriarazi didazuen, baina ez naiz Espainiarra eta ez naiz izango, ezta? Oso deigarria da gainera, ez Espainiar ikurrak bakarrik, Guardia Zibilaren alen aipatu dut, ezta? Gasteiz eta Euskal Herriko bi parlamentu garrantzitsuenetan, momentuz ditugun bi horietan, tortura kasuak aztertzen, ikertzen, aitortzen ari diren garai hauetan, eta tortura kasu lazgarrienen atzean dagoen polizia edo segurtasun indarra atzean egonda, justuki hori goraipatzea ere, justu Euskaldunen aurka daukasun partida horretan ere oso sanguratsua da, ezta? Esan nahi dut, hor, azkenean gatazka politikoa erdigunean zegoen, eta Aitor Zabaletarekin gertatutako ere etzen izan gertakari isolatu bat, permisibidade guztiz gertatutako erailketa bat izan zen, Euskaldun bate izatzera joan ziren eta alaxe egizuten, eta ondotik etorretako prozedura eta ibilbide juridiko guztiak ere oso agerian uzten du, ez? Azken batean, futbol talde Espainiar hauek nola babesten dituzten euren esan dezagun muturreko talde fascista hauek, ez? Orduan, tira, pixka bat atzera eginez ere, deigarria da, bere garaian, Atletico Madrid omen zen monarkiaren ekipoa, eta Real Madrid berriz errepublikarena, ezta? Frankismoa tartean sartu denez, badirudi gauza asko desagertu egin direla, ez? Baina frankismoaren garapena estuki lotuta dago futbol talde nagusi hauen ereduan,
finantzaketa motan eta transmitutako balio horietan ere, ez? Nik uste dut hori ere ibilbide interesgarria dela eta beraz urte guztiotan futbolarekin batera estatuko politika gintzaren garapena horren baitan joan da, ez? Eta orduan partida honetan agerian geratu ziren kontuak horiek izan ziren. Non zegoen Sánchez presidentea? Ez zegoen bertan. Sánchez presidentea edo atzerrian deitzen dioten bezala lehen ministroa, ze oraindik ere monarkia baten azpian dago, eta ez da errepublika bate Espainiar estatua, monarkia parlamentario batean bizi direlako, gu ere zoritxarrez anexo honetan. Orduan, Sánchez presidentea ez zegoen, horrekin ze irudikatzen zen. Lehen ministroa, errepublika zalea, ez dago kopa honetan gauza garrantzitsu hauak zituen egiteko, ez da? Mundu mailako bakegintzaren foro nagusi batean, besteak beste, eta bera buruzagi. Beraz, partida hori jokatzen ari zen bitartean, bi buruzagi genituen. Bata, esan dezagun, errepublikari atxikitakoa, eta bestea berriz, frankismoaren ondorengo den monarkia kasposo bat, ez? Arka publikoetatik bizi dena, eta oraindik ere gainera militarren buruzagi izaten segitzen duena. Eta horrekin batera, instituzio sorta baten ordezkaritza bat, baina, bueno, tira, Garbiñeri hitza pasako diogu. Sartuko bera horretara, zelen bizi Garbiñaren iritziara ezagutu nahi dugu. Bueno, nik monarkiari buruz eta esandakoa, kinek esandakoa horretaz, nik partekatzen dut, ados nago berarekin, baina alere ezin daukatu, ez da erregearen kopa irabazi dutela, erregearen ikurra azaltzen dela, kopa horretan, eta hori miresten ari direla, batzuk asko, ez da? Eta hori jokatzera joan zirela Sevillara. Bi nabardura aurretikan kinek esandakoari buruz. Lehen, beste partean. Donostiarrak bakarrik ez, gaur izango dira Donostian, eta atzozien, eta eren egun Sevillan, eta toki askotan, Tolosarrak, Errenderikoak, Ordiziarrak, Beasaindarrak, Berdintza Zarauztarrak denetatik zeuden, eta ez bakarrik Donostia, ez da? Donostiarrak. Nik uste dut hori ere azpimarratu behar dela. Real Sociedad bihurtu da Gipuzkoako taldea, eta nahi baizu Euskadikoa, eta Euskal Herrikoa. Beste nabardura bat, balio eredugarriak ordezkatzen direla hor, eta ordezkatzen direla Real Sociedaden jokalarik balio eredugarriak ordezkatzen dituztela esan duzu, ekinenek ez dakitzen diran eredu horiek, balio horiek. Batetik, kirola, bestetik, kirol, errespetua, baina beste alde batetik, beste balio bat eredugarriak ez direnak ere ordezkatzen ari dira. Bai Real Sociedaden, Atletiken, Alavesen, Osasunan, Barcelonan, Real Madriden, Atletico Madriden, berdintzait. Talde guztietan, goimailako talde guztietan da, eliteko goimailako kirola, nola ze dirutzak mugitzen diran hor, toki guztietan eta talde guztietan, ze nola urrundu da mundu hori langileriaren mundutik, beste maila batean daude, ezta? Eta nik uste dut, eta finanziazioak nolakoak diran, nik uste dut hor dagoen azpiegitura osoa berritu egin beharko litzateke, eta, hankaz gora jarri, eta bertan bera utzi, segurenik gauza asko, nik behintzat egingo nuke, badakik oso gutxiengo, gizartearen gutxiengo bat izenean ez baino, batek bakarri pensatzen duela horrela, nik bezala, eta hori gonartzen dut badakit, baina nik uste dut hori dentena berrik usteko dagoela, birpensatzeko dagoela, eta baita ere hemen. Eta bukatzeko, nik uste dut txistuak egitea ere zerki bati, hor noski gai asko daude Euskal Herriak bere etorkizuna erabakitzeko gogoa, nahia, eta eskubidea niretzat, hori garbi dago, baita ere, egiten den lotura erreserki horren eta frankismoaren artean, eta baino nik adibidez errespetatuko nuke, zeren gaur egun errespetatuko nuke zen eta himno erreserkiaren
eta ikur batzuen atzean jende asko dago. Eta ez dakiz zer esango genuken, bueno, eta gertatzen denen badaki zer esaten dugun, gure ikurrak, gure ereserkiak, gure ez dakiz zer, gure esan nahi dut Euskal Herrikoak, ez da, oiei txistu edo ez dakiz zer irainak egite zaizkienean. Nik badaki zer esaten dugun, zer esaten dudan nik ere, eta gauza bera esan nahi dut gaur, 2026-en beste ikur batzuei. Errespetogatik, baino tira, alere, esan barra dago, noski txistu egitea, ez dakiz zer esatea, dala azkenen adierazpen askatasuna. Hori giza eskubidea bat da, eta baita ere oinarrizko eskubide bat, Espainiako Konstituzioan horrela onartuta. Adierazpen askatasuna, gero beste gauza bat da, ze balorazio politikoak egiten ditugun horretaz, besterik ez momentuz. Eta, Garbiñe, oso interesgarria iruditu zaitorre kirolaren elitizazio hori eta kirolarien elitizazio horri dagokionez, hor ere jasoera esanguratsuare izan zen, instituzio askotako ordezkariak joan zirela, Realak jarri zuen autobus pare bat, Gipuzkoako alkate guztientzat, eta hor ere joan ziren. Denak ez dakit, hori ere izaten da azkenan, harreman publikotarako baliabide bat ere bai, balako gonbidapen bat luzatzea, ez dakit, zuk, Garbiñe, nola ikusten duzu? Begira, nik hori ere ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen horrelako ordezkaritza politikoa egotea futbol partida batean. Nahi baizue Donostiako alkatea, bueno, tira bai, lotua berezia dago, noski, eta ez dakit diputazioarekin ere zote dagoen loturarik, ez da, lehen ekinek aipatu du, ez da, lotura publiko horri buruz. Baina nik, benetan, ordezkatzea, politikariek, gure ordezkari publikoek, ordezkatzeak gu futbol partida batean nik ez dut ulertzen. Eta gaina hori da, babestean nik lehen aipatu dudana, elitizazioa, mugitzen diran diruak, eta bar. Eta azkenean, begira gero zer gertatzen dan, adibidez, beste maila batzutako futbol partidatan. Zer gertatzen dan arbitroekin, zer gertatzen dan beste jokalariekin, zergatik, bazkenean, guraso asko, jende askok daukala, helburu bat, eta da bere seme-alabak, izatea goi-mailako kirolariak, iristea ez dakit nola, irabaztea milioiak eta milioiak, zeren eta milioiak dira azkenean, nik ez dakit zenbat irabazten duten Real Sociedadekoak edo Bilbao Athleticok, baina da dirutza bat, eta hori niretzat ez da eredugarria. Ez da eredugarria nahi izatea, iristea, ez dakit nora, bestek iritsiko ez diren tokira. Niretzat hori ez da eredugarria, eta nik uste dut alderantziz oso kaltegarria dela gizarte batentzat, kasuan gure gizartearentzat. Eta hori, politikariek hori babestea espreski eta esaten dute, ez bakarrik lotura berezia daukatenak Real Sociedadearekin, baino beste batzuk ere bai, nik hori ez dut ulertzen, eta ez dakit, azalpenen batekin marko luke baino tira, badakit ez dela gertatuko, eta jendea bihar horretaz ahaztuko da, eta esan dut, eta onartzen dut gutxiengo baten parte naizela kasu honetan. Ekine, zuk zarizu. Bai, ari nintzen pentsatzen, Eskerrak Garbiñe ez den Bilbon bizi eta ez den Atletik izan kopako zer jokatu duena, ze... Espaino berdin, ez da? Ez, nik uste dut, pentsatzen ari nintzen Garbiñek oporrak hartuko zituen eta norabait joango zen, ze egia da Gipuzkoan asko sentitu den ekitaldia izan dela, baina Atletik egokitu izan balitzaio, nik uste dut Bilbo handian eta Bizkaian arnasa hartzeko ere tarte gutxi izango luketela nolabait bat egiten ez duten horiek guztiek. Edozein kasutan Gipuzkoara buelta hartuta, Garbiñe, nik esango nizuke etzaizu arrazoirik falta azterketa hori egiterakoan eta ni analisi horrekin bat nator. Horregatik aipatzen nuen lehen partida honetan naiz eta Realeko jokalariek ere soldata langile orokorrarekin alderatuta oso urrun egon,
badirela balio batzuri lotutako jokalariak zorionez, ez guztiak, eta ez dakit entrenatzaile berri hauei esan ez dut askorik ezagutzen, nik uste dut janki hau flipatzen ari zela, baina balioei dagokienean aipatzen nuena zen, badirela balio euskaltzaleak, ez direla balio, ez da nola esan, alarde, aberatzen alarde ez dakit ridikulo horietan sartzen, badiaudela balio solidario batzuk, korrikan izan zuten parte hartzea, orokorrean transmititzen duten arrobiko jokalari izaera hori, herriarekin duten atxikimendua, hainbat jokalarik, hainbat eskaintza jasota ere, euren betiko taldean segitzeko autu hori egin izana, eta lehen aipatu duzunaren aritik soldata osonarekin segituaz, noski, baina aukerarekin ez dakit mundu zabalean ez, bestelako zer batzutan jokatzeko, iruditzen zait, hor, zuk aipatutakoek nolaiteko kontraesanera eraman gaitzaketela, baina hor segitzen dutela balio horiek, ez? Eta nik horiei heltzen nien, gazte jende asko ikusterakoan eurei begira, zorionez badaukatelako alako identitate osasuntsu baten transmisiorako gaitasuna eta konpromisoare adierazten dutela, ez? Eta harrotasuna bai, baina harrokeriatan alden einan mintzat ez ditudala ikusten, horregatik aipatzen duen balioen kontua. Eta gero bigarrenik aipatu nahiko nukena da emozioen kontua, ez? Emozioen geure gorpuzkera, alegia, ez gara atomo, genetika eta arauen baitan bakarrik eraikitako gorputzak, ez? Eta bagara eskubide duen personak eta unibertsialki antolatutako, marko honetan jokatzen dugun, ez gara automatak eta barruko emozioek eta harimak asko jokatzen du beti, ezta? Orduan, lehenguan aipatzen nuen, ze deigarri egiten zaidan Espainiar nazionalista denak, naiz eta horrela ez den agerian inoiz esaten, beti gustatzen zait entzutea zer nola hitz egiten duten abertzalei buruz edo gainerako nazionalismoi buruz, ez? Eta kasu honetan, agerian geratzen dena da badagoela halako identitate bat, komunitate baten parte izateko nahia, zen nahia da, ez du inor behartu partida hau segitzera, ez du inor behartu ikurrinarekin ekitaldi honetan bate egitera, ez du inor behartu euskaraz kantuan aritzera, kafe eta arronaren joera global hori alde batera utzita, ez ditu inor behartu Mikel Laboa ahotan hartuta Aitor Zabaleta gogoan izatera. Uste dut hemen badaudela konponente batzuk interesgarriak benetan, politikoak dira zalantzari gabe, baina oso naturalki ateratzen direnak eta, tira, azkenean Gipuzkoa eta kasu honetan aipatu duzu ez, Reala bera ere, bai, euskal talde bezala joan zen Kartujara eta hala itzuli da kopa hori, monarkiaren kopa hori besapean hartuta Euskal Herrera atzera itzuli direla eta gainera Aitor Zabaleta gogoan, ez? Uste dut halako kontraesan sorta eder bat sortu dela eta kopa horren itzale edo argia antifasismoaren gainean eraikitako zalego baten mezu ere izan dela eta non eta ekipo osoak ere bere baitan hartzen duena arduratzat, ez? Orduan, ikusi dut hemen zaintza perspektiba ere egon dela, hizkuntzari sortzaion errespetua, euskal ikurrena, uste dute jokaleriek ere kopa jasotzerakoan ere protokolo ikuspegitik ere ikusi besterik ez. Uste dute zuk txistukadaren aipatu duzu, baina jokalariek euren bete beharra bete zuten eta zalegoak berea, ez? Uste dut komponente oso interesgarriak daudela eta ia da luz eta zabal joko ligukela honek. Bai, jarraitu. Eta zaukagula nahikoa tarterik. Ezakit gehiagotan agian aipatu beharko dugu asteletan. Segundutxo bat. Zen eta nik esan dit leheno, real dala euskal taldea, Gipuzkoako taldea, baino adibidez, ni ziur nago, larun batean, Bizkaian, Bilbon, jende askok, atletik zale askok nahi zutela Realak galtzea. Eta berdin atletikek kopa irabazi zuenean, orain 2 urte, jokatu zuenean finalura, hemen jende askok nahi zuen atletikek galtzea. Eta hori entzuten dut nik horrelako partidaketa daudenean. Beti, beraz,
Hor ere bai begira zer nolako bizilagun gaiztoak gara. Hori ez da sanoa. Bai, ez. Ez da sanoa, ez da sanoa, baino gertatzen da. Begira beste balio eredugarria. Eta hori gertatzen da, eta nik beti, begira, nik errealzalei, eta berrin alderantziz, entzuten diet, erreala dala nire, bere lehen taldea, bere kluba. Bigarrena, Atletiken aurka jokatzen duena. Begira zenolako balioa, Zein kasutan pixka bat bukatze aldera ere, Garbine, konforme nago zurekin eta horrek nere honetik ateratzen nau, guzti alde batera utzita, Eta iruditzen zait, edabide Espainiar zale batzuk, gainera ale edo erein nahi izan dutela usta hori, eta halako enfrentamendu bat sortu bereziki Bizkaia eta Gipuzkoaren artean, hain zuzen ere euskal populazioaren zati handiena kokatzen den horretan. Zorionez, Garbina esango dizut, eta postu ninduen, uste dut Atletikek prestuela zorion mezua, eta Instagramen ez zuten ez dakit minutu bat ere behar izan, bestela pelik zuzenduko nau, reala zoriontzeko, eta uste dut hor, zalego bat hori, edo bakar horren, ideia horren jabe izaten ari direla gero eta zale gehiago, gero eta euskal talde gehiago, norgehiagoka edo eta etxaitasun hori ez da ez inondik inora batero osasuntsua, gizarte bezala ere, norgehiagoka sano hori beti dator ondo, eta pike sanoak beti datoz ondo, herri artekoak, auzo artekoak, hori beti izan da ez dakit, ohikoa, baina egia da, eta horregatik aipatzen nuen baita ere, zentzu horretan, alako puntu eredugarri ere izan duela, gutxi ikusi eta entzun ditu dalako, zentzu honetan, orengo honetan aurka egitera. Eta arrazoi nagusi bat ikusten du guzti honetan, inor gutxi ausartuko litzateke delako, gaur-gaurkoz, Aitor Zabaleta tartean egonda, Guardia Zibilaren ikur horiek eskuan hartuta, Espainiar zaletasuna, euskalduntasunaren aurka irudikatzen duen talde baten alde egotea, realak ez irabazteko. Uste dut, kasu honetan, inor gutxiri geratu zaiola zirrikitua, eta aprobetxatu badu eta hala eta guztiz ere. Euskal taldaren aurka kokatu dena, hori bai dela Espainiar zalea eta Espainiar nazionalista kasu horretan, ezta? Goizeko beratziak eta 18 luzatu gera, girol kontuetan, hau ez da ohikoa gurean, eta, beintza justifikatua hilabete batzu gehiago beharko direlako gurera futbol partida bat ekartzeko, baina, alare, azken orduko dagokienez, futbola izpide oraindik ere, zehazki, asteburuko lehen harreraren ostean, gaur bertan ospatuko bai dute zale zuri urdinek kopako garaipena, eta naiz irratian zuzenan jarraituko dugu programazio berezi batekin. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pei, egunon entzule guztiak, atzotaren egun izan zen festarik, baina festa handienak gaur arratsalderako espero dugu, 6tatik aurrera, izango dospakizun handi hori, anoetatik abiatuko baita orduan, Reala, kopa eskuan dutelarik jokalariek, zalei eskaintzeko helburuz. Bertara joan nahi duenak, jakizue, honako izango dela aurreikusitako ibilbidea, segizioa Madrigo etorbidetik abiatuko da, jarraian Antxo Jakitunaren etorbidea zeharkatuko dute, eta Mendeurnaren plazatik Urbieta kalerantz egingo dute. Askatasunaren ibilbidea zeharkatu eta Okendo kaletik helduko dira bulebarrera, bertatik udaletxeko terrazara. Arratsaldeko 7:00, 7:30 aldera, taldea bertan egotea espero da. Trafikoaren gaineko eragina handia izango da goiz osoan zehar, egun osoan zehar Donostian, dagoeneko goizeko 10:00 aurrera hasiko dira autobusak egingo duen ibilbide zehatza esitzen. Karabana hasi baino 3 ordu lehenago hasiko dira traba nagusiak ordea, 3:00 aurrera, itxera erabatekoa izango delako esan bezala, autobusak zeharkatuko dituen inguruetan, baina baita ere ondoko eremuei erreparatzeko eskatzen dute. Alde horretan ez da garraio publikorik egongo, baina gaur espero dira 1.000 bat zale bertaratzea Donostiara, erakunde publikoek aldenean garraio publiko erabiltzea iradokitzen ari dira Peie. Eta egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu. Itxaso Leon, egunon? Kastelen honetan besteak beste egoik esan du, Realaren ospakizuna jarraituko dugu zuzenean irratian, baina arratsaldean izango da hori, tartean baditugu bestelako aurreikuspenak ere, esate baterako agenda politikoaren baitan, Denis Itxaso sailburuak etxebizitzaren inguruko larrialdi neurri sorta berria aurkeztuko du, bihar Lakuako kontseiluan onartuko dutena, bestalde Melgosak eta Legarretak 2025ko aurrera begira inkestaren emaitzak aurkeztuko dituzte, Euskal Gazteriaren pertzepzio eta espektatibei
enpresei buruzkoa, Alberto Martínez Lakuako osasun sailburuak berriz, zaintza paliatiboen sarearen egoeraren berri emango du Gasteizko legebiltzarrean. Eta Gipuzkoan, zehazki Aider Mendoza diputatu nagusiak herrialdeko egoera jarrera eta narratiba xenofoboi buruzko azterlanaren emaitzak aurkeztuko ditu. Mai inguru bat ere espero da astelehen honetan, gizon politikariak berdintasunaren alde izena daramana. Bestalde, Bilbora etorrita San Frantziskon arrazakeriarik ez lelopean elkarretaratzea deitu dute gaurko. Ekonomia kontuetan, Antonio Garamendik Europar enpresei buruzko hitzaldia emango du Bilbon, Labek maiatzaren leheneko ekimenak aurkeztuko ditu, eta Intiako langilek greban jarraitzen dutelarik, elkarretaratzea egingo dute Iruñan ingurumen departamentuaren parean. Euskal Herritik kanpo Islamabaden negoziazioak espero dira astelen gau honetan hasita, ikusteke dago Iran bertan izango den, gainera Nazio Batuen erakundeak 2024an bultzatutako ekimen batek Israel eta Palestina bi estatuen arteko konponbidea ezartzeko aliantza globala deritzonak bilera egingo du Bruselan, eta Energiaren nazioarteko agentziak urteroko txostena aurkeztuko du petrolio, gas natural, ikatz, berriztagarrien eta nuklearren eskariaren joerez. Kulturarekin amaituko dugu, alde batetik Lourdes Iriondoren obra berreskuratzeko bi libururen aurkezpena jarraituko du Naizek Donostian, bestetik Itsasontziak kontserbatzeko eskuliburua Bilboko Itsas Museumen, eta amaitzeko Jon Arretxeren Cerdos y Amapolas lana aurkeztuko dute Mandasko Dukearen aretoan. Guzti hauekin aldituko era. Eskerrik asko, Itxaso. Gero arte, Pegi. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Une honetan errepidetan badugu nabarmentzeko jazoeraren bat, egoi? Besterik gabe, baieztatzea Pegi trafiko zuzendaritzak amaitutzat jo dituela Bilbondian osatutako ohiko autopilaketak. Eguraldiari dagokionez esango dugu udaberri giroko eguraldia, temperatura gutxinaka badoazkora, eta une honetan 16 gradu dauzkagu. Bilbo ala Donostian, Gasteizen berriz 14 gradu dauzkagu, berriz Iruñean une honetan 15 gradu, eta Donibane Garaziala Maulen 17 gradu, eta Baionan 16 gradu dauzkagune honetan. Eguraldiaren xehetasun guztiak, Iker Ribarluzeak. Asteari ekiteko egoera zertxoa eta ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Goizean, hodeitza aldakorra izango da, hodeiak beti ere zertxoa ugariagoak izango dira ipar partean, eta berezik kostaldean bertan hodei baxuak ugariak izanik. Hala ere, pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira berriro ere, eta berriro ere goiz erditek aurrera, eta arratsaldeko lehen orduak bitarte eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Aldiz, arratsaldeko lehen ordutik aurrera berriro ere ezegonkortasuna aretuko da lurraldearen barnealdean, bero hodei batzuk garatuko dira, eta berriro ere han hemenka ekaitzen bat edo beste lehertuko da, baina azpimarratu behar da, ekaitzak ez direla indartsuak izango, eta orokorra mitzat ez da euri askorik botatzerik espero. Ipar partean zaila izango da bustitzea, naiz eta ez den baztertu behar ekaitzen bat lehertzea han hemenka. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatzean zertxoa eta bizituko da. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute, minimoak 9 eta 14 gradu bitartean arendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 20 eta 25 gradu bitartean, eta Hego isurian 24 eta 28 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak, jada urte sasoi honetan normala den bezala kostaldean emango dira, altuenak aldiz erriberan. Informazioaren aria. Etxean berrikuntzak egin behar dituzu, behar duzun guztia daukagu. Sukaldeak, bainugelak, zeramika, armairuak, leihoak, zoruak, ateak, denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena eta aholkularitarik onena mota guztietako etxeetan espezialistak direnen eskutik. Bai, Alkainen! Euskotrenek jakinarazten du. Astelehen honetan apirilako gehi denok realari harrera egitera. Euskotrenen zerbitzu bereziak taldearekin kopa jada geurea dela ospatzeko. Zorionak txapeldunak. Informatu ordutegiez webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren. Eusko Jaurlaritza. Euskadi berria. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Epaiak, baimen amandu eta realak baloia jokoan. Marrero. Baloiak ere sekerdiratu. Batia buruz. Badoa Sorlot. Jautik. Gelditu egin du. Marrero. Hortxe, baloia kokatuta Julian Álvarez. Marrero badoa bere tokira.
Badoa, Julián, Gaditu, Marrero beste behin, zer da hau, Aitor? Eta nora bota du? Nondik atera da? Gipuzkoa jartiko duen jartiketa. Venga, Pablo. Hau da, Aitor Zabaletentzeko jartiketa. Badoa, Kopako txapeldun! Boza dezazuen dira, ura, besarka zaitezte, pozez hartu zezazuen guztia. Zer izan da hau? Esango ondo Aitorrek, Aitor Zabaletaren gatik, merezi zuen honek. Atletico Madrili, garaitu zaio! Hori da mendekoa! Naiz irratia. Goizako 9:30 izan daitezen 3 minutu besterik ez, hirigintzak ez duela euskara auspotzen ondorioztatu dute soziolinguistika klusterrak eta EHUko botoi ikerketa taldeak. Galdera askotarako eman dezaken elementua dau, hirigintzak ze lotura izan dezaken hizkuntza baten egoerarekin eta nolako eragina ekar lezaken ona. Bueno, honetan sakontzeko eta ideia guztiak argitzeko gurekin dauzkagu Olatz Altuna soziologian doktorea eta Oiana Santolaria, arkitekturan doktorea, EHUko botoi ikerketa taldeko kidea eta soziolinguistika klusterreko kideak. Egunon? Egunon. Bueno, hirigintzak zer nolako lotura izan dezake hizkuntza baten egoerarekin? Bai, hori xedain zuzen saiatu garena ikerketa honekin aztertzen, eta ikusi dugu hirigintzak eragina izan dezakela. Azken batean, hirigintza zari garenean espazioaren banaketa zari gara, eta espazioaren banaketak badu zere esana gure bizimoduan, gure egunerokoan, gure harremantzeko moduan, edo harremantzeko eta elkarrizketak eta gertatzeko moduan ere eragina badu espazioaren antolaketak. Eta orduan, oso orokor esan da, lehenik eta behin aipatu behar da, oso ikerketa esploratorioa izan dela, nolabait nahiko esperimentala, baina ondorio orokor hori nolabait hortara iritsi gara edo zantzu batzuk ikusi ditugu, hirigintzaren espazio banaketa eredu batek lagundu dezakela euskararen erabilera sustapenean. Akaso hipotesia izan daitekena da, hirigintzak hiztunak biltzeko guneak sortu aldituela, batzuetan badauzkagu, txoko batzuk jendetxoagoak izaten direnak, beste batzuk hutsagoak direnak, hori litzateke, gakoa? Bai, saiatu gara pixkat ikertzen, hirigintza egiteko eredu ezberdinek nolako jendea bildu dezakeen, ez? Eta argi dago, segun eta espazio publiko gehiago dagoen, autoaren erabilera gehiago sustatzen den, horren arabera bertan ibiltzen den jendea, kalean aurkitu dezakegun jendea erabatekoa edo bestelakoa izan daitekela, ez? Bertan bizien jendea, edo agian erakargarritasunagatik, beste auzo batetik etortzen den jendea aurkituko dugu kalean. Eta horrek eragin zuzena dauka bertan topatuko dugu jendean, eta beraz, neurketa egiterako garaian, irakurketa horiek egiteko, jakiteko pertsona horiek nondik datozen, ez? Ze motatakoa diren. Aipatu duzuela ikerketa esperimentala izan dela, ezagit, halako lanketa bat egiteko abia puntuan, teorizazio momentu horretan, zeintzuk dira, neurtu beharreko parametroak, zer uste duzu zuentzat baliagarri izan dela ondorioak ateratzeko? Bai, horretarako kokatu beharko genuke proiektua bera, eta esan behar da,
aipatzen dituzun informazio gakoa izan da lehenik eta behin erabileraren neurketa egiten dugu 5 urtean behin Euskal Herri osoan, eta hor, kalean entzuten diren elkarrizketen hizkuntza eta hiztunen hainbat ezaugarri jasotzen dira, eta ikerketa, ibilbide luzeko ikerketa da, baina azken edizioan, 2021an, hor teknologiaren erabilera ere egin zen, eta besteak beste jasotzen diren elkarrizketak geolokalizatu egiten dira, eta hori gakoa izan da proiektu honetarako. Orduan, nolabait irudikatu udalerri, hainbat udalerrietan, kaleri jendetsuenetan jaso dugu, puntu zehatzetan, hizkuntzaren erabilera zein den, eta hiztunaren adina, sexu generoa, haurrak dauden bai ala ez, halako behaketa bidez, inoiz ezer galdetu gabe, behaketa bidez jasotzen diren datuak. Beraz, puntua geolokalizatuta eta inguruan ikusi hirigintzaz elementuak ditugun, nolabait, nahiko konplexua izan da metodologia bera ere sortu behar genuelako, ez? Eta pixkat hori izan da, hirigintza elementu horiek aukeratzerakoan, hirigintza zaintzaile izan dugu buruan, eta orduan aztertu dugu, gure unitatea herria baino auzoa izan da, lehenik eta hori garrantzitsua da, eta auzoan hainbat elementu, auzo horretan eguneroko bizitza egiteko hirigintza zein elementu ditugu, auzo horretatik pasatzeko baditugu bidegorriak, baditugu edo bertan egoteko baditugu terrazak, hainbat elementu asko, datu asko gurutzatu dira aipatutako datu geolokalizatuekin, eta horrela aztertu dira. Hor, gainera, azterketa Zarautz, Zornotza, Tolosa, Gernika eta Hernaniko auzoetara eraman duzue. Arrazoiren bat egonda txoko hauek hautatzeko? 3 irizpide ezarri genituen aukeraketa hau egiteko. Lehenik eta behin lehen esandako erabileraren neurketa behaketa horiek dituzten udalerriak izatea, eta ez momentu puntual batean bakarrik, baizik eta bilakaera bat duten herriak izatea, neurketa 2 baino gehiagotan egina izatea alegia. Bigarrena, tamaina, udalerri guztiak ezin hartu, eta hor lehenik eta behin abia puntua izan zen herri ertainak hartzea, 15.000, 25.000 biztanleko herriak, eta 5 udalerri hauek tarte horretan kokatzen dira. Eta bestea, euskaldunen proportzioa ere, nahiko euskaldunak diren, batetik bestera aldaketak egon daitezke, baina, euneko 55-65 tarteko euskaldun proportzioa duzuten herriak izatea. Eta 6 txoko hauek ikusita, edo auzo eta nukleo zehatzoiek aztertuta, ondorioztatu duzue, hirigintzaren aldetikan badituztela aman komuneko elementuak? Bai, olatzek aipatu duen bezala, erabilitako unitatea auzoa izan da. Nik uste hori importantea dela. Orduan herri bakoitzan gutxi gora bera 10 bat auzo bereizi ditugu. Horretarako bai hirigintzako ezaugarriak eta beste hainbat faktore kontutan hartu dira, baita beraiekin bildu gara. Herri bakoitzeko eragile nagusieneko ordezkariekin eta beraiek ere lagundu izan digute auzo hauek definitzen. Ez ditugu erabili administratiboki erabiltzen diren muga ohiko mugak, ez? Baizik eta funtzionalki eta fisikoki nola banatuta dauden bereizi dugu. Eta orduan unitateak, nahiz eta herri batekoak izan, beraien artean, beraien ezaugarri, hirigintzako ezaugarriengatik konparatu ahal izan ditugu, ez? Beraz, usteet, 40 auzo inguru izan ditugula aztergai. Ez dira nahikoa, baina balio izan digu metodologia eta lehen hastapen honetan hasteko, ez? Eta bai, auzo guzti horiek aztertzen genituenean, hirigintza aldetik alde nabarmenak topatu ditugu. 3 auzo berezi ditugu, 40 auzo guzti hauen artean. Alde batetik, zentroa edo ordigunea deitu izan ditugunak, eta hor txertatzen dira, jatorrian herriaren hasieran ziren auzoak, ez? Bereziki alde zarrak, eta baita ensantxeak edo lehen hazkundeak, ez? 19. mendean herriak hasten dira, eta lehen hazkunde horretan, ikusi ahal izan dugu nola alde zarretan topatzen ditugu hainbat ezaugarri errepikatu egiten diren.
Eta gero ja bereizten ditugu auzo berriak. Eta horietan, ezaugarri, hirigintza mailako ezaugarri ezberdin asko topatu ditugu, eta horien artean bereziena izan daiteke, pixkat aparte geratzen dena auzotik, ez? Eta horrek, adibidez, kotxearen erabilpena gehiago sustatzea dakar. Erdigunetako auzo hauetan, baina baritu dugula, zerbitzu aldetik eta konzentrazioa handia dagola, dentsitatea handiko lekuak dira, kontran espazio publiko gutxiago dago, oso dentsuak direlako, baina hainbat ekipamentu topatzen ditugu bertan. Eta auzo berrietan, aldiz, kalitate gehiagoko espazioak topa ditzakegu, agian zerbitzu gutxiago, ekipamentu gutxiago, urrutiago daude, eta beraz, hor ere garraio publikoa, eta beste fluxu batzuk ikusten ditugu auzo horien artean, beste mugimendu batzuk. Auzo berriak, uste, desente konplexuagoak direla aztertzeko erdigunetakoak baino. Eta horrek, berriro, komentatzen dugu, importantea litzatekeela auzo gehiago, herri gehiago aztertzea gai honetan sakontzeko. Baina bai bereizketa importante bat nabaritu dugu. Horre, hirigintzari dagokionez ere, ezakit pentsatze dute eragina duten elementuak izan daitezkela, aipatzen zenuen bezala zerbitzu horiek, hezkuntza zentroak, kiroldegiak, komertzioak, halako elementuak nolako baldintzapenak hartzen dute euskararen erabilerari dagokionez. Bai, ikusi dugu ekipamentu mota batzutan entzun dugu euskara gehiago eta bestetan gutxiago, eta hori, nahiko esan dezakegu, beti ere esandako neurtutako 40 bat auzo horietan, nahiko patroi orokortua izan dela, ez? Esate baterako, kiroldegi eta hezkuntza ekipamentuak dauden ingurunetan, kanpoan, beti kanpoan, kalea da gure nolabait azterketa gunea, baina ekipamentu horien kiroldegi eta hezkuntza ikastetxe aurre inguru horietan euskararen erabilerak gora egiten duela ikusi dugu, eta kontrara administrazio zerbitzuak dauden guneetan edo osasun ambulategi eta zerbitzuak daudenetan horre ere erabilerak bera egiten du. Eta nola irakurri datu hau? Lehenik eta behin hipotesi batzuk bota ditugu, baina zergati horietan sakontzeko lan etnografikoa egin beharko litzateke, lan kualitatiboagoa, zeuk hau oraingoz oso kuantitatiboa, oso indiz eta zenbakiekin aritu gera, baina ikusten dugu jakina administrazio eta osasun zerbitzuetara herritar oro joaten da, eta normalean herri hauetan daukagu nolabait gune bat. Eta gune horrek nolabait herritar guztiak biltzea eta harremanak ez zain gertukoak izatea, eragin dezake, ez jakitea parekoak hizkuntza euskara badakin edo ez, eta oso hartzen da nolabait egokitze edo akomodazio linguistikoa, eta erdararen alde egin dezake horrek, estres linguistiko gutxiago izateko, ez? Hori izan daiteke. Aldiz, interesgarria izan da, beste muturrean, aurrez jakin genezake ere, badakigu hezkuntzak eta aurrak eta gazten erabilera, presentziak erabilera gora egiten dula, lotura izan dezake hezkuntza eta ikastetxe eta ikastolen aurrean entzuten dugun horrekin. Kuriosoa izan da ere, kiroldegietan, kiroldegi aurretan euskararen erabilera gora egiten duela ikusi dugu. Eta esandakoa aztertu beharko litzateke gehiago, baina lotura dauka non topatzen dugun, ez? Eta kiroldegietara joaten den herritarraren, ez dakit, ohitura kulturalak, inkluso baita ere egoera sozioekonomikoak, gehiago aztertu beharko litzateke, baina hortik irakurri genezake jasotakoa. Horre, aipatzen zenuen zerbitzu eta administrazio eremuen egoerari dagokionez, arreta deitzen du bertan euskararen erabilerak bera egitea, eta kaso honek ere zuzeneko lotura dauka arkitektura berarekin, ez dakit, pentsa burura etortzen zaidan galdera da kaso, ez gera babestuak sentitzen gune hauetan, gune batean babestua sentitzen zarenean, orduan erosotasunez edo erosotasun gehiagorekin egin dezakezu zure hizkuntza hautua, ezakit hori pentsaraztera karri, eta agian ezakit zer diozu honi buruz.
argitu behar da, espazio itxian, alegia ez dugu, ez dakit, udaletxe barruan aztertu. Osea, kanpokoa da. Eta hori ere, badakigu eremu formalean azken urtetako bilakaera euskararen erabilera goranzkoa dela, eta orduan nola ulertu hau. Claro, gauza bada, espazio barruan gertatzen dana eta bestea kanpoan, kalean. Eta hor, gehiago esango genuke, dala, lotura dula, herritar guztiek, bertara jun beharra dute. Hor beharra dauka administrazioa eta batez ere heldua joaten dira, horrek ere badu eragina, horrekin lotuko nuke gehiago. Bai, nik uste beste ondorio importante bat atera duguna da komunitate espazioaren. Azkenean jendea, eusketarrepikatzen ari garena, baina babestuago sentitzen da espazio txikietan, bertakoena, non jendea ezagutzen duen, eta azkenean bai zentroak, bai aldezarrak eta bai zentroak, eta bai administrazio edo osasun gune hauek erakartzen dute kanpoko beste fluxu batzuk, batzutan inkluso beste herri batzuetako jendea erakartza, eta deserosotasun hori, edo zabaltze hori, edo konzentrazio horrek eragin dezake ere gutxiago entzutea, Hori da. Kontutan izan behar da oso, bost udalerri hauetan, hizkuntzak euskara berak badula herri izaeran nolabait leku bat, ez? Ez dakigu ondorio bera jasoko genituzken, ez dakit, beste euskaldunen proportzioa apalagoa dan herrietan. Baina kasu hauetan, badu izaeran, identitatean, hizkuntzak badu leku bat, eta beraz, nolabait ondorio orokorra litzateke gertuko harremanak errazten eta sustatzen dituen hirigintza ereduak saritzen dula nolabait euskararen erabilera, eragina baduela. Gertuko hori aukera ematen duenean. Jende gertuko ezagunen arteko, auzuen arteko, eta horrek, iragintza zaintzailearekin lotura du. Akaso hori aipatuta, pentsarazi daiteke akaso taberna giro bat, hori izan daiteke akaso giro baikorrago bat, erosotasun hori lortzeko, ez dakit? Bai. Esan behar dira, dato numeriko guzti horien korrelazioa egiten dugunean ez dira. Ez taberna gehiago dut, eta euskeraz gehiago egiten dira. Ez faktore asko dira, baina, kausalak dira. Beraien artean erlazioa daukate. Baina ez da, bat hau gertatzen delako, hau gertatzen da, eta hori ere zaila izan zaigu askotan interpretatzen, eta aldagai asko daude, bat aldatzen danean, beste egotzen da, baina bai, orokorrean, hori ondorio estatu dezakegula. Bai, adibide polita da, euskararen presentzia, aurren presentziak euskarara erabilera areagotzen duela, ikusi dugu azken kale neurketetan, eta gainera orokortua da, hori lurralde guztietan, eta hemen ere ikusi dugu, eta hori proiektu hasi aurretik ere, pentsa genezaken ere hori gertatuko litzakela. Ikusi dugu aurren parkea ez ezik, aurren parke hori nolabait badago, gertu baldin badago taberna, terraza bat, lehen mailako dendak, hor aurren beharrak ez ezik, helduenak ere asetzen dira, nolabait, ni zaintzen ari naiz aurra, baina aukera dauka dendan egoteko, eta gainera terrazan edo taberna batean zerbait hartzeko lagunekin, eta orduan, zaintzaren ikuspegi hori zabaltzen danean, oraindikan ere goranzko, koxka gora egiten du erabilerak. Adibidez, bankuen presentzia ere, atentzioa egiten zigun, zenbat eta banku gehiago egon, ere, guzti honi laguntzen ziola, ez du esan nahi, banko gehiago jartzegatik euskara gehiago entzungo dugula, baina bai, badela faktore importante bat, zeinek kalitateen, espazio publikoaren kalitatean eragiten duen, eta beste hainbat faktoreekin laguntzen du, hori sustatzen. Eta ez dakit, pentsatzen dut ere, akaso orain agian urrengo pausa edo etorkizuna begira, edo hautetsi batek ikerketaren berri baldin badu, agian bere lana izan beharko litzateke akaso, ikerketari buelta eman, eta ikusi puntu bero hauek baldin badaude, edo puntu sozialen horiek baldin badaude, akaso, erabakitzerakoan hemen hau jarriko dugu eta
hemen bestea jarri behar dugu, ala auzoren batean lursailen utxen bat egonez gero eta esaten badin badute, gune hau euskaldun nahi baldin badugu, jarri behar dugu, adibate aipatzaren, parke bat, gaztea jun daitezen, eta eremu hori euskalduntzeko. Zuek ikusten duzue baliagarretasun hori edo... Bai, zalantzari gabe, nik uste hiriak sortze ditugunean, edo eraldatze ditugunean, faktore guzti hauek mai gainean eduki behar direla. Eta ez duela balio, behin proiektu bat egin eta gero balorazioa egitea. Baizik eta hasieratik planteatu behar diren irizpideak direla. Nola egin, auzo hau, bertako jendea eroso egon dadin bertan. Agian, hainbat zerbitzutarako beste auzo batera jo marko dugu, baina minimo batzuk eta kalitatezko espazio bat izan behar dugu gure auzoetan, guztietan. Horre, bada ere, espazio mota zehatz bat kokatzen dena hirien periferian eta hola, horre bizitegi giroko eraikuntzak daudela, etxe bizitzak, etxe txikiagoak, baina horre askotan zerbitzu gutxiago egoten direla urbanizazio antzeko giroa izaten dena, horrelako ere zer gertatzen da hizkuntzarekiko? Bai, denetarik, baina hori izan zen, hiriak handitu zirenean, aipatu ditudan bi auzo mota nagusi horietatik aurrera hiriak hasi zirenean, eraman zen hiriak egiteko modua, zonifikazioa hain zuzen. Eta hor agertu ziren zuk aipatzen dituzun auzo mota horiek, auzo monofuntzionalak. Non auzo bat lanea goazen, industriaguneak, gero beranduago parke teknologikoak, zentro komertziala handi bat, bizitzeko tokiak non espazio publikorik ez dagoen eta kotxea sustatzen den, eta horri aurre egin behar diogula nik uste argi geratu dela. Monofuntzionalismoak azkenean bizitza ezak kartzen du kalean, espazio publikoan. Lehen adibide bezala ere aipatu duzue bidegorria, akaso erronketako bat ere hiri antolamenduari dagokionez izan daiteke nola egin konexioak puntu bero hoien artean eta ea saretzea eta ea zabalkunde bat baden, ezta? Bai, hori da. Nik uste autoaren erabilpena saiatu behar garela saiesten, hori da argi geratu den beste ondorioetako bat, eta bai, gutxieneko bizitza egin alizatea zura auzoan eta gero errez komunikatu alizatea beste era batera, besteekin, bai. Posible litzateke, ikusitako ondorioztapen hauek etorkizunera begira, demagun, hirigintza esparruko lehiaketaren bat egiten denean, edo legeetan bertan, jaso beharko lirateke, akaso neurri batzuk sustatzeko eraikeitzen den gune hori aldik eta euskaldunena izan dadin? Bai, teorian existitzen da, eta horrela da. Baina tamalez batzutan ez ditugu horrelako ereduak topatzen, baina hor baditugu estandar urbanistikoak eta txosten soziolinguistikoak, egin behar dira hainbat kasutan, edo zein hirigintza proiektu egiten denean, ikusteko nola eragingo duen bertako biztanlean eta bertako herrian. Baina, naiz eta bete, batzutan ez dira behar bezala betetzen, eta beste interes ekonomiko batzu gainentzen dira, eta auzoak egiten dira batzutan egiten diren moduan, Piskat aparte eta kotxea beti mai gainean jartzen, Jakin edugu baita ere, ikerketak nolako etorkizuna izango duen, hemendik aurrera zein izango da, gauzatuko dituzuen ekintzak eta zer espero duzue? Bai, lehenik eta behin, oraintxe ikerketa amaitu eta zabalpena egiten ari gera, interesa sortu du, eta hemen edabideetan egiten ari geran zabalpenaz gain ikusten dugu proiektu honen ekarpen handia dela metodoa bera, metodologia bera, guk dakigula nazioartean ez dago halakorik, ez da bat ere ohikoa soziolinguistika beste disiplina batzuekin uztartzea edo elkarlanean egitea proiektuak eta are gutxiago hirigintza, arkitektura eta disiplina honekin. Eta orduan ikusten dugu nazioarte mailan izan dezakela interesa eta hortxari gera proiektu, gehiago artikulo maila zientifikoan edo edatzeko lanketa egiten. Eta bestalde, beste ikerlerroaren jarraipena litzake sakontzea. Hasi besterik ez gera egin, 5 udalerri hauetan, herritarrekin hasieran lehen oianak aipatu duen auzoak definitzerakoan eta hainbat dinamika egin ziren oso interesgarri, gero datu bilketa sakona eginda, azterketa,
osatu beharko litzateke gehiago, lehen aipatu dut, bizipenekin, benetako diritziekin eta lan etnografiko batekin, ez? Nolabait osatzeko zergatik gertatzen da hau, nun dago, ze pertsona, ze mota dago nun, eta datu horiekin osatzeko. Beraz, esango nuke, aurrera begira, zabaldu egindakoa eta osatu, sakondu gehiago. Nik uste aldagai asko, ikusi dituguna, pila bat baztertu genituen, baina gero kontrolatu gara ere agian beste asko behar ditugula. Turismoaren gaia askotan ipatu genuen, baina gero aldagai modura ez genuen sartu, gero askotan, hainbat aldagai udaletxe batzuetan bagenitu, baina beste batzuetan ez, ustatetik atera ditugu hainbat informazio, baina gero udalerri bakoitza bere numeroak mantentzen ditu. Orduan, hor asko egiteko daukagu. Eta gero pendiente ere bai, lurralde mailako analizia, ikustea nola herri batek, ondoko herriek ere eragina izan dezakete herrian bertan. Ez unitate independenteak bezala kontxiratuta, baizik eta fluxu horiek zabaltzea. Horrek ere lagunduko luke asko, datu asko interpretatzen. Bai, badago, non jarraitu. Argi dago, ikerketa honek etorkizuna baduela, eta posten gara horretaz, Olatza Altuna eta Oiana Santaolaria, emaitza gehiago, eta ondorio gehiago, eta hipotesi gehiago daudenean, hemen txenduzu zuen txokoa, mi esker guren izategatik. Eskerrik asko zuei. Informazioaren aria, naiz irratian. Epaiak, baimen amandu eta realak baloia jokoan. Marrero. Baloiak ere sekerdiratu. Gol batea buruz. Gol, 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 Badoa Sorlot. Badoa Sorlot. Jautik. Gelditu egin du. Marrero. Hortxe, baloia kokatuta Julian Álvarez. Marrero badoa bere tokira. Badoa, Julian, gelditu, Marrero beste behin, zer da hau, Aitor? Eta nola botadu? Nondik atera. Gipuzkoa jartiko duen jartiketa. Venga, Pablo. Hau da, Aitor Zabaletentzeko jartiketa. Badoa, Kopa Gotxapeldun! Mozan ezazuen dira, urau, besarka zaitezte, pozez hartu ezazuen guztia. Zer izan da hau? Esango ondo Aitor Zabaletaren gatik, merezi zuen honek. Atletico Madrili, garaitu zaio! Hori da mentekua! Naiz irratia. Otea Lili irratsaioak infrentzuaren bi alde ditu, zorrotza da Otea eta Lilia Leuna. Pentsamenduaren alderik muturrekoenetara joan nahi dugu. Sega zorrotza pentsamenduaren hausnarketak azalera ekartzeko. Otea Lili saioan, Ritxi Aizpuruk musikariak gonbidatuko ditu astero. Musikaren eta bizitzaren argi ilunetaz hitz egiteko. Ostegunero, arratsaldeko 7:00, Otea Lili, naiz irratian. Goitzako 10:00, 5 minutu eta 30 segundu besterik ez, eta promestuko dugu, aipamen bat egiteko ikerketa honi buruz, hasteko kazetari bezala ere, guri lerro buru heldu zitzaigunean,
nola hizkuntza eta arkitektura zer nolako lotura dute bi hauek, arreta ditzen duen kontua da. Bai, eta gai benetan garrantzitsua da, zoriondu ditugu, ofean, baina egia da akademiatik eta gainera postutzen hau bereziki zeitortuko dizuet akademiatik ere emakume ikerlariak, profesionalak, arkitektura goi karguetan daudenak hemen estudioan ikustea, postekoa bada eta emakume gisa ere arro sentitzen naiz, eta halako gai garrantzitsuak esku artean, humorez aipatzen genuen, eta gaur arratsaldean Errealak Donostian egingo duen ibilbide hau Anoetatik Kontxako badiarantz alderdi eder aldera, honek izango ote du impacturik, euskaldunduko ote du iria, hain erdaldunduta daukagun iria, ez da? Horren galdera horrek erantzuna badu. Ze Irunen korrik hasi zenean, edo eta Irunen aberri eguna ospatu zenean duela urte desente, kaletatikan ibiltzen zinenean, euskaran zuten zen barra-barra. Hori da, eta gaur ongi etorriak Gipuzkoarrok, zatozte hiriburu hain eder txit goren honetara, ez dugu aztuko Gipuzkoak berak hiriburu asko dauzkala, zorionez, eta Donostia zaratago Pasaiako badia dela azken batean, Donostia alde hori, askok Kontxako badia oso turistikoa da, oso ederra, polita, Pasaiako ere ziur bere garaian eta gaur egun ere oso ederra da, eta oso industriala era berean, eta hori da hiriburu, ez da? Pasai aldean koka dezagun, geure begibizta, hori delako aizun zen ere, Ipar Euskal Herrirantza daukagun eje garrantzitsuena, eta hori da, azken batean Gipuzkoako hiriburuari dagokion ingurua, eta gaurko ibilbide horretan, aipatzen honen, ez humorez, baina zuk zeuk aipatzen duzuna, ez? Datuetan ere, hori zehaztu genezake objektiboki, baietz, gaur Donostia euskaldunagoa izango dela, eta zer esan, albiste txarrak ere izango ditugu, aipatzen genien, ez? Horren galdera, abiadura handiko trena behin bukatuta, horrek ere ze impactu izango du euskal iztunen ohituretan, ez da? Baldin baditugu akaso klima larrialditik iesi, lehorteari iesi, ur asko daukagun inguru hauetara, jateko ona, osasuntsu bizitzeko aukerak eskaintzen dituen inguru honetara, zenolako joan etorriak egiten hasiko ote diren, akaso maila sozial eta ekonomiko altua duten aberatxek edo ekonomikoki horretarako aukera daukaten biztanleek, eta zenolako konpromisoa izango ote duten bertako hizkuntzarekin, eta guzti hau partidarekin oso lotuta dio, barkatu gaur dena oso ziklikoa. Baina akaso, galdera esanguratxo ere izango dena da, edo etxeko lan gisa, hautetxe askok izango dutena da, ikerketa honi buelta eman behar diotela, eta ondorioztatuta, zer nolako hirigintzako ezaugarri horiek sustatzen duten euskera, akaso, beraien helburua izan beharko duena da, eremu gauza horiek, faktore guzti horiek txertatu, euskaldunun egin duten eremuetan. Bai, eta garapen hirigintza kontuetan eta garapen urbanistikoan oroar oso aintzat hartu beharreko kontua da, ezta? Arnasgunetzat hartzen ditugun inguru horiek desagertzen ari dira, ez? Eta horrek azken batean korrikako bukaera alde horretan ere musikariek ere parte hartu zuten eta une batez ere galdetu nien, ez? Ez eizu iruditzen akaso ez hitz egiten duguna soilik entzuten duguna ere ogi bilagoa zenean edo erregaia betetzen ibilgailua gasolindegian edo eta supermerkatuan edo eta hondartzan edo eta hondartzako txiringituan aipatu nuen eta horretan zoriondu naizeko musika entzuten delako, Zurriolako txiringituan, eta hori bada ikertzeko beste puntu bat, zuk nola euskaldundu dezakezun inguru bat, eta hori inguruko hots ez da bakarrik entzuten dituzun kaleko gainerako hotsak, baizik eta musika tartean dago, kaleko iragarkiak, gauza eta elementu asko dago hizkuntzari zuzenen ere egiten diotenak, ez? Eta beraz, halako ikerketak premiazkoak dira, eta ikerketa horiek eta aipatzen zuten, ez? Guk ikertu egin dugu, horren neurriak eta erabakiak hartu behar dira, ez? Begira, horre laborategi interesgarri izan daiteke esate baterako, gure auzoan egia auzoan Donostian, kezka puntu bat badago, abiadura handiko trenaren geltokia, edo abiadura handiko trena laster bukatuko den horretan, ea zenolako inpaktua izango duen geure osoan, geltokia edo trenbidea bertan dugulako, eta askorentzako oso goxoki ederra delako bertan pisua erostea, eta akaso, Madrildik hain gertu geratuko zaien paradisu batean bizializatea, edo behintzat, hor bere bigarren etxe bizitza izatea, ez? Eta horrek zenolako eragina izan dezake, ez? Dagoeneko
auzo industrialetan langile jendearena, frankismo ondorengo migrazioaren belaunaldiena, euskararekin konpromisoa handia izan dutenak ondorengoek euskara ikasi ahal izateko, baina orain iritsi gara halako puntu batera eta orain ikasietako guzti hori erabiltzeko non geratuko zaigu espazio hori, ez? Gaur esate baterako realari harrera egiten Donostiako kaleetan. Hori da, aukera badin duzu gaur kaleetan izateko ekine, gozazazu. Baita zeuek ere, eskerrik asko. Goizeko 10 dira. Goizeko 10 dira, azken ordukoen bila joan beharra dugu, Itxaso Leon, egunon? Egunon entzule guztiei ere, kontatuko dugu Ertzaintzak eta Araba Bizkaia eta Gipuzkoako udaltzaingoek kontrolak indartuko dituzte errepidesarean astelen honetatik bertatik igandera bitarte gidatzean distrakzioak eragozteko helburuarekin 2026ko trafikoa eta garraioa kontrolatzeko kanpainen egutegian programatu diren 33 kanpainen baitan. Iaz, kanpaina horren barne, Ertzaintzak 1363 kontrol egin zituen gidatzean gertatzen diren distrakzioak zaintzeko 5734 ibilgailu ikuskatu ziren eta hoietatik 331 arau austeren bat egiteagatik salatu ziren. Segurtasun sailak jakinarazi duenez. 2025ean 3 herrialde hoietako errepideetan erregistratutako trafiko istripuen 40%an distraituta edo arretarik gabe gidatzea izan zen arrazoi nagusietako bat abiadura desegokiaren edo alkohol kontsumoaren gainetik. Arreta galtzearen arrazoi nagusietako batek sakelako telefonoarekin du zerikusia, gidatzen ari garen bitartean telefonoa eskuan eramateak mugimenduan egon edo ez egon 6 puntu galtzea dakarrela gogora ekarri du segurtasun sailak, baita ibilgailua semaforo batean edo autoilara batean geldi egonda ere zirkulatzen ari dela ulertzen baita. Lakuako gobernutik gomendatu dute sakelakoan auto modua edo hegazkin modua aktibatzea eta aparkatuta bakarrik gaudenean erabiltzea. Bestalde, komenigarria dela diote irratia edo musika zuzenean bolantetik manipulatzea eta GPS-aren ibilbidea autoa abian jarri aurretik programatzea, inoiz ez bidaian zehar. Arreta galtzen ondorioz sarrien gertatzen diren istripuak errepidetik ateratzea, aurrez aurreko talkak, aurreko autoa jotzea edo norbait harrapatzea direla ere azpimarratu dute. Eta gogorekarriko dugu bestalde ostiralean ere kontatu genizuen albiste bat, baina astelehen honetan gaurkotasuna berreskuratuko duena. Izan ere, hainbat osasun zentrotako medikuek Osakidetzari jakinarazi diote ez dituztela egingo autoitunekoak edo peonatuak izeneko arratsaldeko borondatezko aparteko lanaldiak. Esparru estatutu propioa eta lanbaldintzak hobetzea askatzeko egiten ari diren lanuzten eta protesten esparruan. Zehazki gaurtik aurrera medikuek ez dute arratsaldeko aparteko jarduerarik egingo Donostia Ospitalean eta Arabako Unibertsitate Ospitalean. Eta maiatzean Bizkaiko Ospitaleak batuko dira, hain zuzen Gurutzeta, Basurtu, Saneloi eta Urdulizkoak. Beren eskubideen aldeko mediku batuen bozeramaile batek eferia adierazi zionez arratsaldeko jardunaldi horiek ohiko lanaldiaz gain ezoikoak ziren eta egiturazko bihurtu dira asistentzia gainkargari aurregiteko eta itxaron zerrendak murrizteko. Baieztatu zuen laguntza sistema hori kronifikatu egin dela eta ez dela gizaterra medikuentzat eta arratsaldeko ordutegi hori goizeko ohiko lanaldiari gehitzen zaiola. Medikuek adierazi zuten ezin dutela gehiegizko ahalegina egiten jarraitu zaintzen ez dituen sistema bati laguntzeko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionez, bakarrik esan behar dugu, arreta eskatu duela trafiko zuzendaritzak A15 errepideko 151 kilometroan berastegiko lotunean, itxita baitago Donostiako norantzkoan bidelanak direlata. Gainerakoan lasaitasuna nagusi, eta bestalde astelehen honetan eguraldiak dakarrena Iker Ibarluzeak kontatuko digu. Asteari ekiteko egoera zertxoa eta ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Goizean, hodeitza aldakorra izango da, hodeiak beti ere zertxoet ugariagoak izango dira ipar partean eta berezik kostaldean bertan hodei basuak ugariak izanik. Hala ere, pixkanaka ostarteak nagusitzen joango dira berriro ere eta berriro ere goiz erditek aurrera eta arratsaldeko lehen orduak bitarte eguraldi eguzkitsu eta ederra nagusituko da. Aldiz, arratsaldeko lehen ordutik aurrera berriro ere ezegonkortasuna hartuko da lurraldearen barnealdean, bero hodei batzuk garatuko dira eta berriro ere han hemenka ekaitzen bat edo beste lehertuko da, baina azpimarratu behar da ekaitzak ez direla indartsuak izango eta orokorra mitzat ez da euri askorik botatzerik espero. Ipar partean zaila izango da bustitzea, naiz eta ez den baztertu behar ekaitzen bat lehertzea han hemenka. Haizeak goizean aldakor eta ahul joko du, arratsaldean iparraldetik finkatzean zertxoa eta bizituko da. Temperatura minimoak eta maksimoak gora egingo dute. Minimoak 9 eta 14 gradu bitartean arendituko dira.
Maximoak Kantauriar isurialdean 20 eta 25 gradu bitartean, eta Ego isurian 24 eta 28 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak, jada urte sasoi honetan normala den bezala. Kostaldean emango dira, altuenak aldiz Erriberan. Hau hauekin geldituko era, eskerrik asko Itxaso. Bai, eskerrik asko. Eta joan aurretik agurtuko dugu, bigarren kafetikan, Inigo Asensio, egun on, zer moduz? Egunon Pelli, nago hemen bakarrik, eneko eta Junerekin nago, baina egia da Goiuri zera, Saharar kanpalekuetan dugula, eta beraz aste hau, Goiuririk gabeko astea izango da, gaur abiatuta. Baina ondo gabiltza, eta gainera galdetu behar nizun, Pelli. Hori da. Uste dut, sariren bat edo zerbait izango dudala, ez da? Ba ez dakit, ze hori ez genuen pentsatu, baina ostidadean egin genuen porraren garaia zuzara. Bai, bi eta biko berdinketa eta penaltietan realek irabazi. Bai, gero Asierriñok ere besan zuen, berak ere penaltiak iragarri zituen, baina emaitza behintzat ez zuen aurreratu, ez dakit zerbait erabaki beharko dugu, ez dakit, zer nahi duzu? Egia esan, onartze publikonekin, gure uinetan, gure entzulea jakiterekin asmatu nuela ere oso pozik nago, baina, ez dakit, erredakzioko kafe makinako kafe batekin ere konformatuko naiz lase. Oso, etorri eta izango zu kafea eta mokadutxoren bat. Hori da, alare, Asieriñigo gure marketing arduradunak balima dauka, horrelako produktu sortaren bat irabazlearen zako ere, ongi etorri izango da Asier, zalantzarik gabe, porra horren irabazle zehatz eta finenari, dagokiolako. Baina, tira, bestela kafearekin ondo Pelli. Ondo, jakin dugu baita ere astelehan honetan nolako kontuak aipatuko dituzen. Tira, maite dut tarte luzea izango dugu, hemen asko dagota kontatzeko, eta Xabi Arrieta lankidea Sevillan izan zen, zale bezala gozatu, eta hango sentsazioiek ekarreko dizkigu, baina gerora, basartuko gara olako maridaje giroan, ze txokolate asko gustoko dugula aipatu dugu bin baina gehiagotan, eta Lander Kornago gure sukaldariak txokolate sumelier bat dakar. Xabi Urizar izango dugu gurekin, kakao tastin da nolabait bere profila sareetan, eta tira, txokolate katak, dastaketak, txokolatearen jatorriak eta bestelakoak, izango ditugu izpide berarekin. Gainera, baserri baten inguruan ariko gara, Hartzabaltza baserriaren proiektuaz, nolabait, tira, lehen sektorea gero eta abandonatuago, gero eta jasaten zailagoa den horretan, badira, nolabait, aruntzako autua egiten dutenak, eta Ander del Rio eta bere bikoteak egin dute hori, eta gurekin izango dugu, Ander bera, jasangarritasunaz eta Hartzabaltza baserria proiektuaz aritzeko, eta tira, puri-purian tarteare osatuko dugu, hainbat gomendio ekarriko ditugu, bai pelikula eta baita serien inguruan, gaur gure entzulentzat. Adiego, besterik ez, eskerrik asko Inigo. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik, esan berroak esan da, joateko tenore aldu zaigu. Ondo izan, aio? Naiz irratia.